Pitzatu da Ernai eta IPSek elkarlanean Durangoko azokarako atarako dugun liburu edo liburuzka bat. Liburuzkaren edukian jatorria dago azken urteetan gazte antolakundean, baina baita gazte mugimenduko esparru ezberdinetan, gazte mugimenduen praktikari buruz eman diren hausnarketa ezberdinetan. Hausnarketa horren parte bat bai eman da gazte antolakundearen baitan, eta duela pare bat urte gutxi gora bera erabaki genuen IPSekin elkarlanean egitea ariketa bat hori sistematizatu eta ordenatzeko moduren baten isolatuta ematen ari ziren hausnarketa horiek elkartu eta gazte mugimenduetara bueltatzeko. Gazte burruka eta gazte mugimenduak pisu importante bat eduki dabilela Euskal Herriko askapen burrukan, baita herrigintza oso baten, eta orain fase politikoe aldatzen dela, gazte mugimenduetan bai horrek eragin bat izan dauela, ari diela sortzen praktika barria gazte mugimenduetan, eta horrek zelan lotu, zelan kokatu estrategia baten baitan, eta zelan bihurtu eraginkor Euskal Herria gazte boteretiko bai eraikitzeko. Liburuan batetik abiatzen gara sistemaren azterketa labur bat egiten, pixkat kokatzeko non gauden edo nondik hitz egiten dugun. Ostean heldu boterea zer den aztertzen saiatzen gara, ulertuta dela sistemaren eta botere zapaltzailearen armi-arma sarea metafora erabili dugu, nola heldu boterea den mekanismo multzo bat, tresna multzo bat, dominazio sistema multzo bat, modu espezifikoan gazteriari eragiten diguna sisteman txertatzera eramateko, bai konbentzituz edo behartuz. Orduan, pizkat hori nola ematen den eta zer eremutan ematen den aztertu dugu. Eta gero, horri kontra jarri diogu gazte boterea eta euskal gazteria artikulaziorako sujeto bezala. Eta horrek, ze estrategia edo ze gakoren gainean hausnartu beharko luken, bereziki gazte mugimenduetan egiten dugun jardun horrek balio ahal izateko sisteman txertatu ez eta bestelako bizi eredu batzuk eraikiz, gure bizi baldintzak hobetzeko, baina baita ere bestelako Euskal Herri bat eta bestelako mundu bat eraikitzeko. Orduan, abiatzen gara heldu boteraren azterketa batetik, gero subjektuaren inguruko hausnarketa labur bat euskal gazteriaren ingurukoa, nola kokatzen den, Euskal Herri langilearen baitan eta bar, eta gero subjektu horren praktikari buruz edo praktiketako bati buruz hausnartu dugu. Kasu honetan gazte boterearen eraikuntza, ze ardatzen gainean eta zen plan horren gainean eman beharko litzatekeen hausnarketa. Proposatu gabe eredu itxi bat eta gehiago oinarrituz egun gazte mugimendu dauzkaten praktiken gakoetan. Helburua ez da inbeste esatea Ernaik zer uste duen egin behar duela gazte mugimendu bakoitzak, sino mapa bat osatzean gazte militante bakoitzak kokatu alduen bere praktika edo bere jarduna. Portadan litzizkiren Rusiari iraultza garaiko kuadro bat jarri nahi izan dugu edo kokatu nahi izan dugu. Iruditzen zitzaigulako bertan agertzen den kuña gorriak sartzen zuri horretan irudikatzen duela oso ondo guk gazte boterea nola ulertzen dugun. Azken finean, kuña bat bezala, botere zapaltzailean pitzadurak eragiten dituena eta hausnartu behar duguna nola bihurtzen ditugun pitzadura guzti horiek iraultza edo nola bateratzen ditugun indarrak, eta zentzu horretan kuadroak berak ere bai iruditzen zitzaigun oso ondo adierazten duela zeri buruz hitz egiten ari garen momentu honetan, eta gure praktika beste garai batzuetako jardun iraultzailearekin lotzen laguntzen digula. Liburuzka Durangoko azokan egongo da salgai IPSen estanean, Goien kale 73, 5 euroren truke, eta horren ostean bai planteatzen dugula ere Euskal Herriko txoko ezberdinetan aurkezpen eta konpartitze saioak egitea, ulertzen dugulako liburuzka hau dela momentu bat hausnarketa guztiak elkartzen diren, baina ez da inondik inora ere zerbait itxia, planteatzen dira galdera batzuk hausnartzen jarraitzeko, eta egin nahi duguna da geratzen diren ari horietatik tiraka jarraitzeko bira bat egin, eta gero ikusiko dugu nora eramaten gaituen hausnarketa honek.